Ongi etorri izan guztiok. Jaunak bildu gaitu ikasle hobeak eta leialagoak izan gaitezen. Honela prestatu gaitu berak. Erreinuaren berri ona zabaltzera bidaltzeko. Ospa dezagun ba alaitasunez gure zedea. Gaurko dirubiltzea Florangela Egaña idolari zunegarrak, bisioan berdua, generadore bat eroteko, ezaiogun hasiera eukaristia maite duguna abestuz. Maite dugu bizia, maite dugu hauna, aitak eskaintzen digun etxeko maia. Hor da bere hitzaren oihartzuna alaia, eta hor senide elkartasuneia. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jainko aitaren eta Jesukristo gure salbatzailearen grazia, errukia eta pakea zuekin. Gaur Jesus jaunak pakearen doaia promesten digu. Goazen irekitzea gure bihotza opari handi hau jasotzeko eta eskali zaiegun jarri ditzagula alde batea pakera eramaten ez dituzten gauza guztiak. Jesus jauna, aita gana garamatzan bidea, erruki jauna. Jesus jauna, herri guztiak argitzen dituen egia, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, mundua eraberritzen duen bizia, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Amen. Haintza zeruetan, Hangoiko bari, eta pakea lurrean, haren gogoko gizonei. hain handi eta eder Zaitugulako, gorazu, bedeinkatua zu, gorespen zuri, auspezagur, eskerrak zuri, Jainko jauna zeruko errege, hangoiko aita agustiduna, jauna seme bakar Jesukristo, Jainko jauna, jainkoaren bildots, aitaren seme. Zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen duzu munduko pekatua, entzun gure beia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goigoikoa Jesukristo, Espiritu Santoarekin, Jainko aitaren argitan. Amen. haintza zeruetan, Jangoiko hari, eta pakea lurrean, haren gogoko gizonei. Egin dezagun otoitz. Oi Jainko, zure semearen beheratzeaz jaso egin duzu eroria zegoen mundua. Eman zure fededunei egiazko pazko poza, pekatuaren uztarpetik askatu dituzunek, goza dezatela betiko zoriona. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte zurekin eta Espiritu Santoarekin batean Jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan.
Isaias profetaren liburu. Postu zaitezte Jerusalemekin, alaituarekin, maite duzuen guzti. Izan orain arekin zorion, harengatik dolu egin zenuteno. Atxetzeraino edango duzue haren bular gozotu. Atseginek zurgatuko haren gugatz oparotik. Zeren hau bai dio jaun. Ibaika ekarri diot Jerusalemi zurna, erreka betean nazioen ondasuna. Bularra emango dizuete, altxoan eramango eta magalean gozatuko. Amak aurra kontsolatzen duen bezala. Halaxe kontsolatuko zaituz. Bai, Jerusalemen kontsolatuko zaituztet. Hau ikustean postuko zaizue bihotza. Belar berria bezala loratuko dira zuen ezurrak. Eta jaunak bere ahalmena agertuko die bere zerbitzariei. Jaunak esan. Rosoa egiozu irrintzi jainkoari. Rosoa egiozu irrintzi jainkoari. Kanta haren izen ospetsuari. Eman aintza eta gorezpenari. Esan jainkoari, zein izugarriak diren zureekin. Rosoa egiozu irrintzi jainkoari. Zatozte eta entzun, jainkoare begirune diozuen. Kontatuko dizkizuet hart nire alde egin. Bedenkatua jainkoa, ez baitu baztertu nire oto. Ez da aldendu ere ningandik bere maitasun. Rosoa egiozu irrintzi jainkoari. San Paulo apostolua Galasiarrei egindako gutu. Zenideok, niri dagokietan ez, jainkoak libran azala arrotzetik. Jesukristo gure jaunaren gurutzean izan ez. Kristo gurutzean hiltzen ezkero, mundua hilik dago niretzat eta ni munduarentzat. Izan ere, erdaindua izateak, naiz erdaingabea izateak ez dio axo. Balio duena zorkari berri izatea da. Bakea eta errukia arau honi lotuak bizidik, baita jainkoaren Israelei ere, hemendik aurrera ez diezadala inor nirekerik eman. Jesusen zauri markak neure gorputzean baitara matzanik. Zenideok, Jesu Kristo jaunaren grazia, zuen espiritu. Amen. Jaunak esan. Aleluia, aleluia, Kristoren bakeak agindu beza zuen bihotzean. Bizi bedi oparo zuengan Kristoren hitza. aleluia, aleluia, aleluia. Hauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aintza zuri mauna. Aldi hartan, jaunak beste 72 ikasle izendatu eta bere aurretik bidali zituen binaka, bera joatekoa zen herri eta leku guztietara. Eta esan zien, uzta ugaria da, baina langileak gutxi. Egin beraz otoitz uzta jabeari, bidal ditzala langileak bere uztara. Zoazte, arkumeak otxo artera bezala bidaltzen zaituztet. Ez eraman poltsarik, ez zakutorik, ez oinetakorik, eta ez gelditu bidean inorri agur egiten. Edozein etxetan sartzen zaretelarik, esazueleen bizi, bakea etxe honetakoei.
Eta han pakezalerik bada, haren gainean kokatuko da zuen pakea, bestela berriz, zuen pakerik gabe geldituko dira. Geldi zaitezte etxe berean, eta jan eta edan daukatenetik, zor baitzaio langileari bere saria. Ez ibili etxez etxe, herriren batean sartu eta ondo hartzen bazaituztete, jan jartzen dizuetenetik, sendatu bertako gaixoak da esaiezue, hurbilduzue Jainkoaren erreinua. Jaunak esana, lehenengo irakurgaian Isaias profetak benetazko pakeari eta benetazko pozari buruz hitz egiten digu. Badau benetazko pake bat, benetazko poz bat, eta badau beste bat momentukoa dana, pasatzen dana. Benetazkoa ez da momentukoa, ez da pasatzen dana. Bera gauza bat onartu barra daukeu, uste danok pixkat batzutan, behin baino gehiagotan, funtsezkoak ez diren gauzengatik, pakea galtzen degula, eta tristetu egiten garela. Benetazko poza eta pakea beste alde batetik juten da, beste gauza bada. Eta guk pake hau nahi dugu, guk pake hau bilatzen dugu. Ez haizeak eramaten duena, baizik eta munduko modak eta ekaitzak, baino indartsua gana, hoi nahi dugu, baina nun dau pake hori. Nola lortu dezakegu gu pake hau, da poz hau. Horrela iristen gea, promesa honekin iristen gea entzun degun evangeliora. Evangelio hontan Jesusek 72 ikasle evangelioa hotsegitera bidaltzen ditu. Bida Jesusek bazituen 12 ikasle gertukoak, apostoloak, baina ikasleak gehiago ziren, 12 baino. Eta 72 hauek gertuko ikasleak ziren. Eta instrukzio batzuk ematen dizkie, instrukzio batzuk evangelioa nola hotsegiteko, eta baita beste batzuk nola jasotzeko. Bihotzean eta guregan ondo jasotzeko zer egin behar daukagun esaten digu Jesusek evangelio hontan. Lehenengo gauza esaten diguna, beida, evangelioa hotsegitera joango direnak, ardiak bezala izango dira. Ardiak bezala otsoen artean, ze esan nahi du honek. Evangelioaren berri emango didana, ez dala otso indartsu bat, ez? Bildots bada, arkume bat da, ahula da, zu bezala. Evangelioa hotsegiten duena, ahula da, edo honor bezala. Ez da irabazle bat, ez. Ez ditu mundu hontako teknikak erabiltzen, berak esaten duena inposatzeko, ez? Ez du ezer inposatzen, ez da gure estiloa. Batzutan, agian probatu izan dugu mundu hontako estiloa, baino ez du inora ematen, ez da gure bidea, egiazko bidea. Eta otso bat, arkume bat izango da, otsoen artean. Pixkat beti, evangelioa hotsegiten duena, lekuz kanpo egongo da mundu hontan, mundu arraro hontan, baina hotzana da, ez du inposatzen. Beti proposatu egiten du, eskaini egiten du. Ez du ez poltsarik ematen, ez bisandaliarik, ez makutorik, ez dirua emango, ez ogia emango, ez. Evangelia hotsegiten didanak, batez ere gauza bat ekarriko dit, opari bat, doai bat, hemen esaten dana, bakea zuekin, eta jaunaren erreinua gertu daukezue, gertu duzue. Oso ondo, pakea gurekin, bale, baina pakea nola lortzen da. Esan nahi du erreinua, Jainkoaren erreinua gertu dagoela. Esan nahi du honek.
Beida, badau episodio bat Jesusen bizitzakoa nahiko bitxia. Jesus ja bere nekaldira zijoala, Jerusalenera zijoala, Jerusalen mendi batean dago, mendi baten gainean, eta mendira igotzen ari zela, Jerusalena begiratzen hasi, eta esan zuen, ai Jerusalen, emozionatu egin zen, eta esan zuen, ai Jerusalen, ulertuko bazenu, zein den pakera eramaten duen bidea, ulertuko bazenu, zein den pakera eramaten duen bidea, ez tezu ikusi, ez tezu ulertu, Jerusalen. Ez nahi du honekin, Jesusek. Zer da Jerusalenek ulertu ez duena, zatik ez du ulertu pakearen bidea Jerusalenek. Beida, Jerusalenek ez zuen onartu Jesus Mesias bezala, ez. Eta gurutzean ere parre ingo diote, Zu Mesiasa bazara, zu salbatzailea bazea, heitsi gurutzetik, konpondu arazoak, konpondu gure arazoak, Israeldarrenak, eta konpondu zurek hasteko, kendu gure minak, salbatzailea bazea. Zatik, zeren Mesiasak arazoak konpondu behar ditu. Baina gizon honek bere burua, norbere burua ukatzeko eta gurutzea eramateko esaten digu. Guk hau ez teu nahi, ez zaigu interesatzen, ez guk lasaitasuna nahi dugu, guk arazo kentzea nahi dugu. Baina hau, bakizu ezer, hau ez da pakearen bidea, ez da pakearen bidea, ez. Jerusalenek ez zuen ulertu zein dan pakearen bidea. Guk behin baino gehiagotan, baita onartu beharra daukeu, agian askotan horrela ikusten deula gure jangoikoa. Nahiko genuke jaunak nire bizitzako arazo guzti konpontzea eta guain dena bere lekun jartzea, baina hau bizitza hontan behintzat ez da gertatuko, beti. Ez da beti bere lekuan dana egongo, bizitza hontan beti. Ez, Jesusek jaunak ez digu hau erakusten, beha gurutzean hil zan, eta ez zuen nahi. Ez, arazoik gabeko bizitza bat, ez da erreala, ez da benetazkoa. Ez, Jesusek beste gauza bat erakusten digu, arazoen barruan, bakean ibiltzea. Arazoen barruan, gure bizitza normalean, bakean egotea, bakean ibiltzea. Isaiasen irakurro bait entzun dugu lehen, Isaiasen liburuan, jangoiko esaten dio Israeli momentu batean, Israel, nik zure ezpatak golde bihurtuko ditut, eta zure lantzak igitai bihurtuko ditut. Lehen hau gerrarako erabiltzen zenuna ezpata eta lantza, guain on egiteko erabiliko dezu. Bakerako erabiliko dituzu, nik golde eta igitai bihurtuko ditut. Hau da pakearen bidea. Bakizuen undaun gure pakearen bidea, zurea eta gurea, justu zauden lekuan. Justu ni nagoen lekuan, zu zauden lekuan, justu hortxe dau pakearen bidea. Zer dia senar baten edo emazte baten defektuak, adibidez, zer dia. Nere okasioa dia, bera maitatzeko, bera maitatzen ikasteko. Zer da bizitzan momentu txar bat. Zer da gertuko senide baten heriotza adibidez, momentu gogorra. Zer da hori gure bizitzan? Jangoikoarengan konfiantza handia izateko momentua da, gure bihotza zabaltzeko momentua, eta ondoan ditudan pertsonak gehiago maitatzeko momentua, bizitza benetan gauza serioetan eta importantetan hartzeko okasioa, nere okasioa, da hori, bai. Gertu duzue jaunaren erreinua, jainkoren erreinua esaten digu gaur Jesus jaunak. Hortxe dugu, hortxe daukeu, gure etxen,
gure lantokin, gure bakardaden, gure parrokin, gure herrin, eta materiala, bidea, hortxe daukeu, Zuen ezpatak golde bihurtuko ditut, zuen lantzak igitai bihurtuko ditut. Ze ederra gaurko evangelioa, ze ederra igande hontako evangelioa. Simplifikatzeko dei bat da, simplifikatzeko dei ikaragarria, berriro hasteko, berriro bakearen bidean jartzeko. Bakearen bidea hortxe daukeu, gure ondoan, gure bizitzan hor, justu, hortxe dagoen lekuan, dela izan bedi. Aitortu dezagun elkarrekin geure fedea. Sinisten dut jauna, sinisten dut jainko aita ahal guztiduna, zeru lurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra, Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitet sortu, eta Maria Virginiagandik jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena, infernuetara jeitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena, zeruetara igo eta jainko aita ahal guztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren piztuera, eta betiko bizia. Amen. Sinisten dut jauna, sinisten dut. Senideok, eska diezaiogun jaunari, entzun ditzala gure otoitzak. Egigun otoitz Frantzisko Aita Santuaren. Frantzisko gure gotzainaren alde, bien alde, gure gotzainaren alde, jaunak eman diezaiela adorea eta argia bere ardurapeko elkarteak, santutasunez zaindu izaten, eska dezaiogun jaunari. Elkar maita dezagun, egigun otoitz, jaunak egiazko pakea eman diezagun. Pakearen egiazko iturria denak eman diezagula, bizikidetza baketsua, eta barneko espiritu pakea egigun otoitz. Elkar maita dezagun, egigun otoitz. Garen bidean zintzo saiatzen diren guztien alde. Jaunak asmo horretan lagun diezaien eta bereko ikeriak jainkoaren gandik urruntzen dituenak. Izan dezatela bihotz berria, iristeko grazia. Egigun otoitz. Elkar maita dezagun, egigun otoitz. Jainkoari hildakoaren alde, bereziki gure zenide, adiskide eta ongile hildakoen alde. Jaunak bere errukia handiz, bere aintzan onarditzan, santu eta aukeratu guztien alde, egigun otoitz. Elkar maita dezagun, egigun otoitz. Jainko jauna, entzun gure otoitzak, eta emaiguzu apostoluen ausardia eta askatasun bera, zure maitasun eta pakeitzak munduan presente egin ditzagun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
Bedeinkatu azu, jauna, zerulurren jangoikoa. Zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau. Lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua. Hau egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatu azu, jauna, zerulurren jangoikoa. Zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau. Mahatso ondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua. Hau egingo zaigu betiko zorionaren edari. Zenideok egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jainkoari eskaintzekoan. Eskaintzen dizugun opari honek garbi gaitzala, jauna, eta eraman egunetik egunera, zerutar bizi berria geuregan agertzera. Jesukrist errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Jauna zuekin, biotzak eskerrak jangoiko gure jaunari egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri non nahi eta beti zuri eskerrak ematea, jauna, aita guztit santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri. Zure semea, gure salbatzaile bidaltzeraino, maite izan bai duzu mundua. Pekatuan izan ezik, beste guztietan, gure antzeko egin duzu. Zure semeagan maite zenuena, gugan ere maitatzeko. Ark, zure esaneko izanik, eskuratu dizkigu berriro, guk, zure esaneko ez izateagatik, galutako ondasunak. Horregatik guk ere, aingeruta santu guztiekin batean, oresten zaitugu, jauna, pozbetean kantari. Santu, santua, Iren guztien jainko jauna, zeruko lurrak eteri dauzka, zure diztirak, Hosana Edeinkatua jaunaren izenean, datorrena. Hosana Santu zera bai, jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren, gorputz eta odol egin daitezen guretzat, berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, dun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa.
Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, Frantzisko gure gotzaiarekin, eta elizgizon guztiekin batean. Oro bat izango goan, jauna, mundu ontatik zeuregana eraman dituzun, Aurea, Rosamari, Lakeperi, zure zerbitzariak. Eriotzan zure semearekin bat egin dutenez gero, iztugeran ere, berarekin bat izan daitezela, era berean, izango goan, jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure senideak, hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegiaren argitan, erruki zakizkigu arren, gu guztiok, betiko bizia iriz dezagun, Jainkoaren Ama Maria Virginia Doatxoarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan, zuri adiskide izan diren santuek, haiekin batean gorez zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri Jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta irakatsiari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aita zeroetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gau, egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordu nahi, barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu utziten talian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu, jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esanada apostoluei, pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinesmenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Paunaren pakea, beti zuekin. Maiozue pakea elkarri. Hangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen, jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak, jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nire etxean sartzeko, baina sazu hitz bat, asendatuko naiz.
Bildots santua, ara hemen, munduko gaitzak, kentzearren, sagrarioan, nola goen, lurra zerua, bateiten, lurra zerua, bategiten, ogi zeru utik etorria, zuzera gure. Egin dezagun otoitz. Mugarik gabeko zure maitasunaren doaiez, janaritu gaituzu, jauna. Egizu, lor ditzagula salbamen fruituak, eta bizi gaitezela beti zu goresten. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Oso pozgarria da niretzako berriro hemen zuekin meza bat, ospatzea, larun bat hontan, Pedro kanpon dago, Jonek beste konpromezu bat zuen, eta horregatik nago gaurko egunetan zuekin. Asteburuna izan, eta hurrengo arte. Jauna zuekin. Bedeinka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean. Jesusen Yeah.